Baina ni gogoratzen ez, nire eskoletan oso ondo, ematen erlijioa, eta beti egiten genuen abestik bai, erlizako abestiak, eta baita folklorea, zaten dena, herriko abestiak. Eta nik oso guztua pasatzen ditun, zea, eskolako denbora horiek, eskolatan, Gero, zea, Ruiz del Campo orduan ja pixket serioago zan, baina eskolatan, nik nahaztu egiten ditun, erlijio kontua eta gero folklore eta abestiak. Beti zendet hori zaletasun hori eta hola hili. Eta gero, umiekin, oso jatorrak eta koruak bai, askotan gelditzen ez harrituta, jarraitzen duzu koruakin da, zer bat, zu korua altzina bai, eta harrituta gelditzen ez, hainbeste jende esaten dira, nirekin ontzi ira korua, nire gogaratzen. Baina, eta juten ginen renderira, eta renderian izaten genuen korue konkursoak, eta bai, neure harritute, kantatzen genituen kantuekin, nik musikalari eta ez gutxi hori, baina kantatzen genuen 2 eta 3 abosotara eta ondo eta guztua eta baita neska mutilak epozen. Lehen da biziko korua izan zuen izena neska mutilak, neskalaiak. Eta ego sartu nituen gizone mutilak, orduan neska mutilaiak. Baina lehengo izan zen neskalaiak, hori izan zen nire korua. Eta gaina jute ziren, mutilak eta neska dana esatuta, ondo jantzita, nekazarien bezala, bat ezen neska jute lehengo urtietan, neska alaiak ziren ordu bai. Baina gero bai, beti jute ginen, renderira oso ondo prestatu elegante jute ginen. Gabonetan konkurso bat izaten zen, eta jute gote ginen, bai. Eta oso guztak ziren, bai. Noizien bizkete ez genula atera lehenko premio gazaria, eta baina alata guztiz ere. Area jur eta danan aurrean abestu eta gero, areakutakoen bideian, bai, posik eta bizket horruk egin ez da, oso ondo. Nik uste, hauen koruen ondiranak, handia izaten diranean, bere semala bezan joan, nik koruku izan itzen eta renderi okuten ginen da, auskaro zenbat, gezurtxik egin dituzte baino. Ondo. Eta gaur egun jarraitzen dezu saltza horretan? Baina gaur egun ez da neskak dira, neska oso ondia dira, emakumea dira, amak dira gehienak eta hori zaiatzen eiz, pixket zehatzen. Orain zate batarako egiten dugu askoz gehiago, euskaraz, ez koruak jarri baitan izan erai. Zate batarako, igandero, bost kantatzen aldin batu, bost kant abesti, bostatik 3 izango dira euskaraz. Eta, bai, denbora aldatu da, eta nik orain ere ez da behar euki olostoporik euskaraz izatzeko. Eta batez zerbait ezarezko, esaten ditxo erakeri bat, nola hemen gauden ez Alemanian horretik abesten dugu euskaraz, hablako txoraki bat izan da, aurrera, baina ez. Nik beti hori izan detan, baita nire kolegiutan izate bat eritu dela, horitzen 3 urte, guk esaten duguna magisterio egiten, eta orduan egiten genuen, hango gizon batek, musikalia batek, ematen zigun umiei, ikaslei, abestiak, danetatik batez ere orduan, duderan, erderaz bakarik. Eta horretik, hango, han ikasiteko abestiak, eta gero euskara txikitatik dakiten euskarazko abestiak. Oin dauku ibiliz hor, talde bat gaztena, eta oin dara 2 urtea zeginen, eta daukagu, ustet, hamabi bestea abesti daukugula. Erderaz eta euskaraz, euskaraz, eta euskarazkoak dira batzuek ezagunak, besteak itzupena gina, zate baterako Nemezio Etxani apaiz batek, eskoitiarrak, egin zuen, Amerikako kanto bat,
euskaraz jarrita, eta gero, euskarazkuk, abenduko hilaren, da, gero, dauzkeuko bi zati bezala. Lehenengo zati izango litzake, Gabonetako kantuak eta gero, folkloreko, erdarazku baino, herriak kantatzen direnak, tremole eta, no se va la paloma, no, eta holako baina, apizket, nahaztuta, ezakuk, Gabonetakuk eta kanpokuk.